Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Epe luzeko gai estrategikoetan sakontzea, herri estrategia baterako funtsezkoak diren gai berriak abiatzea eta ikuspegi desberdinen lanketatik eztabaidan eragitea. Horiek dira Eusko Ikaskuntzak 2019-2021 epealdean dituen erronka nagusiak. Izan ere, iazko udazkenean Mendeurreneko kongresua ospatu zuen oinatin, eta hitzordu hark etorkizuneko Euskal Herria irudikatzeko eman behar dituen pausuak marraztu zizkion orduan aurkeztu zuten liburu zuriarekin. Arantza Kuesta Ezeiza da Eusko Ikaskuntzako zuzendaria. Kongresua prozesu sozial handi baten mugarri garrantzitsu bat izan zelako. Prozesu honen helburua Euskal Herriaren etorkizuneko egitasmo lantzea izan zen, 25-30 urteko perspektibarekin, eta prozesuaren emaitza oinatin aurkeztu genuen liburu zuria. Liburu zurian gaien agenda badago, prozesuan identifikatutako lanildo nagusiekin. Eta lanildo hauek markatzen dituzte Eusko Ikaskuntzaren datozen urtetarako lehentasunak. Aurtengo lehentasunak 3 maila ezberdinetan jaso ditugu, sakontzen, abiatzen eta eragiten. 11 dira liburu zuriak biltzen dituen gaiak, guztiak adituek eta arituek identifikatutakoak dira. Hau da, elkarren artean sareak josiaz eta etatuaz. Argitalpenaren agendak biltzen dituen gaiak eztabaida sozialaren erdigunean kokatu behar direla deritzo Eusko Ikaskuntzak. Ildo berean, gizartean bolo-bolo dabiltzan gaiak politika publikoetan txertatzean laguntzea du xede. Gauzak horrela, epertainean 3 dira erakundeak sakontzeko dituen gaiak. Ongizate ereduak Euskal Herrian, lurralde oreka eta aniztasunaren kudeaketa demografikoa. Ongizate ereduak Euskal Herrian proiektuaren helburua, ongizatearen inguruan lurralde bakoitzaren errealitateak ezagutzea eta ezagutzera ematea. Gure errealitatera egokituko den ongizate eredu berri bat eraikitzeko. Lurralde oreka, herri txiki adimentsuak izeneko proiektuaren helburu nagusia da landa ingurunea sendotzea lurralde orekari eusteko. Aniztasunaren kudeaketa demokratikoa proiektuaren helburua elkar bizitzaren kudeaketarako eredu partekatu baten erreferentziazko markoa eta zoru komuna identifikatzea da. Abiatzea da Eusko Ikaskuntzaren bigarren erronka nagusia. Atal honen barruan, mendeurrenean jorratutako gaitan sakontzeaz gain, herri estrategian funtsezkoak diren gai berrien lanketa abiatuko du. Gizarteak erdigunean kokatzen dituenei lehentasun emanez. Gai horiek liburu zuriaren gai nagusien artean sailkatuta daude. Hezkuntza sistema, euskal komunikazio sistema eta ingurune digitala. Egun, Euskal Herriko hezkuntza sistemaren diagnosia eta analisia egiten ari dira. 2019an hezkuntza sistemarena abian jarri dugu. 19 prestaketa urtea izango da, esparru hauetako aditu, aritu eta eragilegakoak identifikatzen ari gara momentu honetan, haien arteko sareak sortzeko asmotan. Ondoren, denon artean, aztertu beharreko gaiak sanedatuko ditugu, disiplina eta ikuskera ezberdinak batuz. 3. erronka eragitea da. Arlo honetan sartzen dira, Eusko Ikaskuntzak gizarte eztabaidan kokatu eta elikatu beharreko gaiak. Hori gauzatzeko, ikuspegi estrategikoa eta ezagutza eskaintzen ditu erakundeak, batetik foro eta dinamika aproposak antolatuz, eta bestetik interes komunen erreferentzia sendoak eraikiaz. 3 proiektu lantzen ari gara momentu honetan, demokratizazio prozesuaren gakoak, gobernantza demokratikoaren arloan kokatzen da proiektu hau eta zuzeneko demokraziaren eta parte hartze politikoaren inguruko eztabaida akademikoan sakontzea du helburu. Bigarrena gizartela proiektua, herritarrak gizarte gaitasunetan trebatzea du helburu eta eragiten mailan martxan jarri dugun 3. proiektua Euskal Gazteen Sarea da. Udako oporren ostean, buruelarri hasi du Eusko Ikaskuntzak 2019-2020 ikasturtea. Proiektu ezberdinak indartuz eta abiatuz, geroa elkarrekin eraikitzeko plan estrategikoan garatzen ari da, biharko Euskal Herriari begira. Gaur 21, irudikatu dezagun etorkizuna.